pandemian buruz, egon gara urte bizaterako apurbet kirispetan. Da, hendu beste protokolo moduan, beste antxinok, beste repertorio bat barri bat, jende dago esarrita, da ezin dugula dantzatu. Hala eta guztiz ikusten du protokolo trikik jarretzeko, baina, bueno, dekoguna hartu du soinu handia, eta gitarra esateko, horre bat adu esateko repertorio bat, guztietan bat, jendari, hori ez da besterik. Oin egingo dugun ekitaldian sartzen dugu baita akordeoia eta gitarra eta bertsioak jotzen ditugu horrekin, eta orduan horrekin eszenario gainean egoteko baita preste egongo gara. Orduan trikiarekin batera hori baita egingo dugu. Orduan hori, renovarse o morir esaten den moduen erderaz ez, hori egiten ari gara. Lehenengotan gogorra izen zen, ze, klaro, egon ginen dana jotzen eta derrepente ikusi ginen dana zeroa, eta purka zerua ikusten hasi ginen, oso gogorra izan da, ikusten duzu zure lana, egun batetik bestera ez duzula lanik eta ez daukazu dirurik ez da, orduan, gure bizimodua denez, horrela ikusi genduen, apur bat gogorra. Proiektu daukago egita, izan zen, Unai Atalaia beren diskoa bakarri izan beren soinu, da esan du geratu gara baiteko sozialen antxokia, baina azken fine, protokoloa egitik ezin dugula ahora presentatu, da berdatorren edo haue azten bada pizka eta bezabaltzen, kulturetxean, daukaguna pres egiteko bertan hori sozialen antxokia, da nire talde algoiti buruz lagutzeko beren diskan esateko betea puru lagundu esate bateako. Hori proiektu esango da, honek asunta, haunek mikroak badazpada. Hemen etxean beti bihotze sartzen gaitue, orduen hori oso maitagarria da, ez? Eta, apurka bagoaz gauzak sarratzen barriro, kalejirak baita egiten hasi gara, joteoak, baina beti hori segurtasunez eta gero formato berriak baita esan digute egiteko, orduan hor gabiz burrukan, ez? Eta apurka bagoaz gauzak sarratzen baita.